Ene, aste santuko oporrak gainean ditugu. Pare bat egon nahi duguna egiteko, jende berria ezagutzeko, leku berriak ezagutzeko, eta ni neuk etxian geratuko naiz. Ai, non, etxian baino beto. Ja, edo non. Baina nire presupuesta 100 euro dira. Zer egin 100 eurokin? Zuk zer egingo zenuke, aste santuan 100 eurokin. Juerga gota, ez dakit, kanpin batean jun aste euro pasatzera unekin, o nazutena. Gauza asko. 100 eurokin? Gauza asko. Pipa pila bat, erosi. Zer bai. No aprobetxauta, ez dakit. Kotxe hartu eta mendira eskalatzea, zer gauza. Aste santuko oporretan, zer bakazu planeatuta? Planeatuta gauza asko, ez dakit aterako dian edo ez, baina bai, planeatuta zerbait bai. Eskiatzea jutea egun pare bat Kataluniara eta gero Bartzelonara jetzi. Jungonez eskiatzea, seguruna, eta ez banaiz juten eskalatzea. Hain goztez, zerbezik ez eskalatzea torri pixkat, eta lagunekin ibili. Eta ikasi baita pixkat. Ja, laizter esaminak da bi. Oporretan ez. Zure ingurukoek zer egingo dute aste santuan? Pues lagun gehienek hemen gatu, etxean. Gauetan edo latea, baina bezala hemen. Ez, zakit, sin maz, deskansau pixkat, eta hoxe lagunekin ibili eta zakit. Pante aldera jutea, eskalatzera ere bai. Bidaiaren bat antolatu, edo gurasoekin edo hori lagunen artean, edo udaluketzera edo. Aukera ona izango litzateke gurasoak etxetik bidaltzea? Eta hola, etxea zuentzako. Osona. Lasai asko, eta ez zer entzun gabe eta aldan libre nahi bilita. Plan nada. Etxean bertan geratuta, ondo pasa dezakezu? Etxean bertan zerbait egin dezaket, 5 egun segidan ez. Eta guraldi eguna egiten badu, gutxiago. Eta hirian bertan? Donostian bertan edo? Hirian bertan igual agian egin daitezke gauzak, ez? Donosti ez da leku bat ola aspertu zaitezkenik. Lagunekin da bali mazabe bai. Lagunekin o mutilakin edo bali mazabe bai. Ez, aprobetxatu hemen, txangoak antolatu, bizikletaekin, egun pasa beste herri batetara, ondartzera joan daiteke, bueno. Itxaron pixkat! Bueno, guazen orain. Hartutan dirua ez da biharrezkoa. Motxilakin ibiltzen hasi. Ez dakit nora, baina ibiltzen hasi, besterik ez. Camino Santiago. Camino Santiago olako zer bai, ez dakit. Guazen! Ez duzu pixa egin behar? Ez dut pixa galerik. Kakagura. Beno, irudimena boterera ikusi dugu zenbat gauza egin daitezken 100 eurokin. Zuek komentatu duzuek kanpinaren kontua, baina benetako ohitura dago Euskal Herrian kanpinen erabiltzeko edo bidai merkeak egiteko. Kanpinen da barik, askotan eleixa azpian, saku hartuta eta, ez? Nik uste dut bai badagoela Euskal Herrian kanpinen ohitura, zaizu joten za hortik Espainian zehar kanpinan eta ikusten da jende euskaldun asko, Bai, eta gero kanpokoak. Baina Espainia osokoa, Euskal Herrikoa eta gutxi. Baina gehien bat gazteak, sarrak, gehienetan hoteleta. Hotela lekutxu guretara. Konformatu behar gara, gauza merkeekin. Eta posik ez da, hori bentzat. Horrentik jarraitzen dut, egiten, beraz? Euskal Herrian kanpin ugari daude, eta denak interneten aurkitu ditzakezue. Prezio zerrenda, nun kokatzen dian eta bar. Beraz, bakizue. Zagitez, oraindik planik ez baduzue, prest daudete, aste santurako plan bikaina. Aio, ondo pasa. Gero arte. Beno, badirudi, horren beste bidaia dala eta ez dala aste santuaren sentzua galdu dala. Ez? Lehen, jende guztiak geratzen zen bere horretan, otoitz egiten, ez da egiten, eta bain, gero eta bidai gehiago egiten. Ez da galdu sentzua. Bai, baina ez bakarrik aste santuan, ez? Ja, nik uste dut, opordan, gabonetan, eta beste hainbat erlijio jaietan, baina astu egin dela zertartuan gauza, eta orain da aitzaki bat oporretan jateko. Jendeari ematen diotela oporrak eta batzutan ez dakit eta zergatik ematen dizkioten, Oporra dala, eta libra daukagula, hori oso ondo daki, baina ez zergatik, ezta? Beno, zenbait gauza martziar, baino ez dakite. Adibidez, zer da aste santua ienteratzen garen. Heldu naiz lurren 21. mendea da eta kalen ez dago inor. Mesedez jauna, zergatik ez dago inor kalean? Zergatik izango da, oporretan daudelako. Oporretan ez dute lanik egiten ala, zer dau? Aste santuan ez da lanik egiten. Aste santua? Ez dakizu zer den aste santua. Ez.
Orain dela 2000 urte Jesus Juan Goikoren semea gurutzean izuten, hiltzea jarri zioten eskuetan, eta hoietan... Lasai, neska, Jesusen eriotza ospatzeko jendea oporretan joaten da. Jesusen eriotza ospatzen dute. Baina gero ordaindu behar dute, asko sufritzen du jendeak. 24. mendera buntatuko naiz. Han ez dugu sufritzen ez dago oporriketa. Hala! Beno, Amonen eta Aste Santuko sentimendu espirituala eta religiosoa turismo erakargarri bilakatu da. Holan ikusten dut zuen, Sevillako prozesioa, ezta, ez? Gero eta jende gehiago jaten da. Bai, nik uste dut ja dela alde komertzialetik behiratuta. Baina agian hangoek beste aldeatik uste dute, ez? Zer uste duzu? Bai, nik uste dut, han dagoen jendea, igual juten dela ara oporretan eta dakiten ez, prozesioa dagoela, esaten dute, jungo gea, ez? Ja hemen gaudenez. Eta hangoko asteriak, bai, bizitzen du? Edo oporra direlako... Bueno, agian, segun eta zehor faktore asko esaten dute eragina, ze agian bere familia oso kristaua da, eta gazteok, ere. Eta herriko ekintza bat ikusten da moduan, ezta? Herriko ekintza bat izango baliz moduan eta ez horren erlijiosoa, ezta? Aste Santuan batzuek dirutzak irabazten dituzte, eta besteok gastatu egiten dugu. Beste batzuek ikasleek oporraldi luzeegia delako protestatzen dute. Irakaskuntza oporraldi laburragoekin eragingarriago izango lezateke? Uste duzu? Ez. Oporraldi laburragoak ez? Ez. Hobeto gehiago eta luzeagoak. Edo orain arte ondo daude? Orain arte daudenak oso ondo daude, ze deskantzo modukoa. Baina eske opor gutxiago egongo balira, aspertuta eta ez genuke zer egingo klasean. Daude hortik herrialdeak dituztenak asko opor gutxiago eta bizi dira, baina... Bai, ezta. Zuek ezin duzue imaginatu, ezta? Oituta, ezin duzue imaginatu. Ondo moldatzen zarete, ezta? Gero oporren ostean etortzen da, apur bat, erritmoa berrartzeko asti hori, baina, bueno, egingarria egiten. Hombre, hori kostatzen da pizkat, baina bai, hobe da oporrak izatea. Beno, oporrak horrela jarraitzen duten bitartean, ia ze idea ekartzen dizkigun aroak. Kaixo! Bueno, ekintzan merken eskaintzak bilatzen aritu naiz eta taldeka egiteko nahiko gauza aurkitu ditut. Adibidez, Urdaibai itsasadarretik kanoan zehar bideak 12 euro, eta egun osoan izan ezkeo, 20 euro. Bueno, ni bai horrelakoetan apuntatu naiteke? Zuei, berai esaten nien. Ze, gustoko hau, merkel, eta? Bai, da gainera nik ura gustoko dut, orduan. Bai. Ez hor erdi jon, hor itsasadarren da, erdi ez da, gustoa. Baina 20 eurotan. Uiek egiteko, ez dakite nolabiteko ikastar hori beharrezkoa da. Ez, berez ez da ikastar hori behar, baina nahi izan ezkeo, piraguismoaren, eskaladaren eta tironinaren astapeni buruzko ikastaroa ere badago. Eta ez pentsa oso garestianik, 26 euro ikastarotxo bat. Ondo ikustu nik. Ondatuko zinetekete? Baina beti dago ondo monotomia apurtza, ez? Hori da. Horrelako gauzak. Hori da, ez da? Ni bakarrik adibidez apuntatzen baldin banaiz. Bai, hori ere arazoi gabe. Generalen olako gauzak izatea taldeka zuzenduak, ez da? Baina banakare arazoi gabe joan zaitezkete eta apuntatuta, baina hola lagunak egin ditzakezu, bakarrik junda, eta ligatuta. Ligatu, ez dakit oso ondo ipintzen ari izan ez dakit horren besterako dan. Zue bintza juten bateatea bixatu, hola grabatzen diegu, ez da? Homeri animatuko nintzateke, hori seguru, beste gauza da gertatzen dan. Eta ligatzen baldin bada, are gehiago. Grabatuko izugu. Bueno, eta ekintza hauetaz gain zoi gustatzen zaizue bidaiatzea? Bai, asko. Bai, ze horrela beste herrialdeak eta horrela kultura ez da pila bat. Baina beti dago ondo, kulturak ezagutuz aparte, beste jendeak zure herriari buruz zer pentsatzen duen jakitea eta beste ema gauza. Bakizue, txapela buruan eta ibili munduan. Hori da. Hartu emana, ez da? Askotan gure horretan geratzen gana eta iritziak asko botatzen ditugu, baina berez ez du ezagutzen, ez da? Ez daukagu... Ondo dago bidaiatzea. Ondo baino garesti, ez da? Garestitxo. Nik kontatuko izuet gauzatxoa eta gustatuko zaizuena. Gaztentzako deskontuak, bai bidaietan eta baita ostatutan, loiteko eta hola? Olakotariko ez dira behar... Edo bere garaian, karneta behar ziren ez dakit oraingoz. Bai. Orain ere badaude, baliogarri izan daitezken hainbat agiri edo karnet, ez da? Nik aipatuko izkitzuet hiru, baino gehiago daude, Adibidez, €26 gaztetxe artela izenakoa, hau kutxetan, edozen kutxetan atera daiteke, eta 14 eta 26 urteko bitarteko gaztei zuzen dago. 14, 26, sartzezeate? Ezagutzen dezue? Artela hau? Nik hori ez, baina holakoak bai entzun da neuskan bai. Eta izan? Badaukazue edo?
Papeleo gehiagi, egitea, hasta aquí saiatu zareten. Ba, ni badaukat bat, eta, erraz egiten da. Izuk bisa dezule esan dezu, Bueno, bigarren karnet bat edo agiria, barkatu, aterpekidea agiria, 14 eta 30 urte bitarteko entzat. Eta agiriaren bidez, oso diru gutxikin lortu dezakezu ostatua, nik adibidez hau erabilidet. Eta egia da, igual 150 deskontuak eta horrela, Nahiko txua. Esperientzia ganera Leonardo esaten zuen moduan, zer ez dena? Ez dakit, ni Jakituriaren ama zela, gabetxu. Bueno, ama, zelako agulkoa botatzen dituen. Ni daki dena dela, merke biajatzea gustatzen zaidala eta lortzen dela. Gaina bengoatzen naiz, biajatu non karnetakin liburutegikoakin da deskontu egin ziaten, bai. Bueno. Pixka muturra botatzeare, bai. Pixka, edo, gehiagi, ez dakiparik. Bueno, eta gero dago Interrail txartela, ezagutzen dezu hau. Europan zehar ibili zaitezke 16 egunez, eta ordaintzen duzu gutxi gora era 16 egunez trena erabili dezakezu nahi bezain beste, eta 200 euro. Zemoz. Nahiko merkea, Bai, ez da?